Baina zer nahi duzu esatea, arrazoi duzuela, akaso uda datorrela eta pozik jarri behar garela eta festivalez blai datorkigula Euskal Herria, nola ez? Urtero bezala, Jon Urzelaik honako txeak. Urzelaik, Zu Festak saiakera kaleratu berri du Susa argitaletxearekin. Musika jaialdien inguruko gogoeta egiten du bertan. Askotan musika festivalei buruz hitz egitean, oso modua kritikoan edo, goraipatzen dira, eta zema kontzertu, eta zema jende, eta zema diru, eta... Baina falta zela, halako irakurketa bat, gaur egungo gizartean ze egiteko daukaten, testu inguru zabalago batean nola txertatzen diran, eta... Egin batean behintzat, musika festivalak duten garrantzia baldin badute, eta duten tamaina eta dituzten erraztasunak baldin badituzte, hori dela, funtzioa betetzen dutelako, egin batean dela hiria kokatzea munduan, begiradak erakartzea, turistak erakartzea, eta beraien egiteko behinena hori dela, ez? Gentrifikazioa, folklorizazioa zein turistifikazioa aipatuko dira liburuan, baina masiboak ez diren jaialdiak ere agertuko dira. Jon Urzelaik Berriako kazetaria Zu Festak liburua egin dut, hain zuzen ere horren inguruan, ez da festivalak nondik nora Euskal Herrian ze toki eta ze helburu ere izan duten, akaso desberdina beste festivalekin alderatuz, baina udara datorrela eta festivalak ere izpide miren. Bai, eta nik festival berri hauek oso urruti gelditu zaizkit. Bustok ez, hombre. Ez, nila zaldiarekin geldituko nitzake eta Donostiako 15 aldiarekin. Beraz, festival horra aipatzen dituzten festival horietatik oso urruti udaba da musikaz gozatzeko garaia. Musikaz gozatzeko garaia. Zer, zuk ere gozatzen duzu edo hemengo festivalak bat due? Ni denetan nik patu ditut €80, garbitu ditut komunak EHZ-etan, osea, horrez, ni bere... Patu dituzu €80 komuna garbitzeko, Maider? Ez. Bere ikerketako, mahai gainen jartzen dituen festivalen laginak testeatu ditut. Eta irakurtzen nun berari Joni indako beste elkarrizketa bat, eta oso gauza interesgarriak esaten dituz, adibidez Euskal Herri EAen dauden festival asko eta asko enpresa baten menpeko festivala dira, ez? Eta azkenen replika bat dira bata bestearenak, eta ez hainbeste musikaz gozatzeko toki bat, baizik eta esperientzia hori bizitzearena, ez? Eta nola, nik uste badula zer ikusia bai gentrifikazioarekin, bai turistifikazioarekin, baina baita ere, azken aldian boladan jartzen ari da nik uste fenomeno batekin dela, sinistarazten digutela herritar xumei, glamurra edo berezi edo bip hori eskura daukagula, ez? Horregatik orain erosi ditzakezu sarrerak normalak edo erosi ditzakezu sarrerak, ni zer dakit, glampinarekin eta... Beraiekin pote bat hartzeko aukera. Hori da. Edo zinera joan zaitezke beti bezala edo joan zaitezke ohean, ez? Eta hori garestiago da, baina eskura daukagu ordune glamurizazioa edo bip izaeraren zea hori ere festivalen bidez ustete areagotzen ari dela. Eta gero egia da, ez zerren gainetik etekin ekonomikoak badaudela, ez? Bilbon esate baterako BBK Live-a hirira ere jaitsi zutenean hirian deituriko festivalaren jarraipen batekin, baina ez hori bakarrik, orain ere herrian sortu duten idaki dela Mundakan eta Lekeition izango dena, herriko idiosinkrazia propioa edo dinamika propioa kontuan hartu gabe. Horri kontra jarrita, hor dakagu EHZ, hor daude beste behar ekonomiko batzuei aurre egiteko sortutako hainbat festival, eta tartean ikusteko dago nik ustet bi logika horien erdian dabiltzan beste festival batzuk, ez? Fest adibidez, ikusteko dago nik ustete oinarrian badakigula zein dian ditun nahiak edo, baina, egia da, beste balore batzuen baitan jokatzen duela, eta orain boga aurkeztu dute Donostian, berdina. Uste helburuak oinarrian badiala toki bat itea eta badutela merkatu logikarekin zer ikusia, baina ematen dunez beste balore batzuetan oinarrituta.
zuk oraintxe esan duzun bezala Urzelaik hori desberdintzen du, ezta? Esaten du, Euskal Herrian ere musika tradizio handia dago, eta zuk oraintxe esan duzun bezala, badira jaialdi batzuk, badira festival batzuk, eta badira beste festival batzuk ere. Zorionez hemen tradizio handia dago musikaren inguruan, herri ekimen asko daude, bazter guztietan. Eta uste nuen ere zintzoa izan behar nuen musika jaialdien alako radiografia bat egiterakoan, hoiei kabida eman behar niela eta beraien garrantzia. Eta, horixe Urzelaik esaten zuena, baina ekine, esan duguna, ez da? Badala festivalen atzean ere Euskal Herrian eta gauza asko egon direla ere. Eta orduan, aipatzen genuenez, demokratizazio horretan, betze beharko litzateke. Ederki, ezin dute egon enpresa nagusi batzuk, Lastur bezalako enpresak. Lehengoan Lider Nando hemen izan zenean musika industria mierda bat zela esan zuen, hitz horiekin, ezta? Orduan, ez da bakarrik kultura konsumitzen dutena, baizik eta sortzaileak eurak ere. Orduan, panorama kultural horrek behar ditu tresna, baliabide, enpresak, baina bide horretan ere gardentasuna ere eskatu beharko litzateke, diru publikoan non sartzen den, zergatik eta noiz. Alegia, Hondarribia Blues Festival egiten da Hondarribian eta Aretxabaletan zergatik ez daukate. Edo eta zergatik Bilbo handian hainbeste antolatu ondo dagoela, populazioaren maila aintzat hartuta, baina beti ere kontuak garden egin da eta enpresa berriek, euskal enpresak direnak edo eta bestelako kultura sustatzen duten horiek ere aukera izatea, ez? Orduan Maiderrek aipatzen zuen izan daiteke zien ederra izango den fest, izan daiteke boga, izan daitezke, dantz, ez dakit, hor badago asko. Badirela aukera dexente. Eta orain, noski, nola, ez, Jenny daukagu hemen gurekin platoan, izan ere, Jenny gure kaleko kazetari intrepidua da, eta berak festivalen inguruan ere badakartza gauzak. Jenny, zalantzik ez, lan bikaina dakartzula oraingoan ere. Zer dakartzu? Da netaz jakin bidonik. Ikusten zuen moduen ahotsa nahiko... Festivaletan ibili zara. Festivaletan ibili da. Eta horregaitzik, nik behin eman ja zeuek beba izartzie horko giroan horregaitziko lan ekartot. Eta zer ekartotzuet doengoan, ni zenaz konsekotzu batzuk esate, moteko, baina zer erun edo zer ez festival baten, ezta? Baina esan dut, kaleko ahotsa bana zen, kaleko jentieri galdetu hilkoak ez da. Adibidez, zer erun bierdan, zer erun bidan bai ala bai. Zuen ustez, zer da gauza bat, bakarra, bakoitzak. Zer da erungo zen duena festival batera bai ala bai. Han ez dagoena, guk eraman behar duguna. Bai, hori da. Oinetako erosoak. Oso ondo, miren? Nik aurikular batzuek bafle baten onduan tokatzen bazaik edo ez erotzeko. Eta egun festival eta espaldi brillantina. Egi? Lagunak. Ditxo, esango zuet gauza batzuk kaleko jentik esan duzula. Así que, entzungo guia. Bale, 3 gauza. Lehenengoa, riñonera. Bertan sartzeko klinesak, mobiak, giltzak, eta lasai dantzatzeko. 2. Kanpotikan janaria, bokadilloa eta zerbait, ez dakit, fruta bat edo, en plan txango. Zeren hor da super garestia eta aparte inbar dira kreston kolak. Edaria, nahi badezu edaria edan fresko, noski kola imarrezura. Baina, eta 3. Zer emango nun? Aire libre maldin bada, krema. Me quemo muy rápido. Hauze da, lehenengo pertsonien konsejutxuak. Zakite. Zeiru ditatu klinesak importanti dira, inok ez dugu zuzan, Ja, pixe egiteko garaian bai. Bukatu egiten dira, eta orduan momentu batzetik aurrera da klinesen aurreko eta ondorengo orduak. Dena zoazen, ez dizute guzten ezura, ez galleta xistrin bat sartzen. Gauza bat esango zut, gerorako, gero flipingo zuen, urrengo kuantzumo. Nik dudabarik, baina dudabarik, sin duda, erongo nahen gauza bat festival batera beti, izango da gorra bat. Gorra batek, funtzio askoko festival baten da lar polivalentia. Osa, izetez alzu erabili gorra bat erabiltzen bada muden, baina, karo, gero da bai, festival batzutan, dutxeti da hola, se komplika batzutan, da, jartzezu gorri da renovau. Así que, gorri izango zan, sin duda.
Horrien niri guzteate, hori guzteate. Estekot bizerarik orduen Pamela hauek erbirezu. Baina, bueno. Gaina Pamelaren azpian gorde dezakezu Maiderren izartzen utzi zizkuten. Bokadilloa, hola mira. Beitu. Eta esaten batzen duzen, ez que ideia larri dekotaz buruen da, bueno. Me pesa la cabeza. Ba hori, venga, urrengokoa, pila guztetate. Haupa gaztiok, abitxu. Nik ustot gauzat ezin dena inoz falte, baina inoz, Euskal Herriko festival bat endala txubaskero bat. Txikizean dizen aizuna, baina nik komendatzen dutena da, bentset txikitzu bat erotie poltsilloan, gero jartzeko ze dozein momentan bak izu hemen, euri salda balain. Así que hori da nire aholku festivaletarako. Venga, musua da nontzako. Bueno, eta txubaskerorik izbaiko zuen olako poltsatxu bet bai. Ez dakiz eran jartzen da, nik ustot apurtute dauela. Baina bada espadabe. Hau be, ondo etorten da. Nik ustot honek gainera donun erosian duzu zen gauza batzu diela. Geri hori bai mikroantzako ez da festivala egina. Ui, barkatu. Eta honek, apurkenak kendukot eta urrengoko entzumo. Asi? Bai, eguzitako krema, hau zertako da gero. He visto eso. Mira, no me he fijado. Eguziko betaurrekoak. Mira, no me he fijado. Eta kuleroak sobran. Kuleroak ez dut azatako, baina, bueno, bakizu zer dan kulero bat, ez da. Más o menos, urrengokoa. Iepa, festival batera juteko bidarrana da, etxetek urten baino lotzie poltsikun sartun deitzi, zapatia erosuk, dantza atope eitzeko, da barra eitzeko gogo handize, disfruteko nio, bizitzie, bizien bidata. Biena da, barrien humila baina da bai ez. Eta zapatilla, bueno. Nitzako konbersak oso erosa die. Markatu publizidarien barik. Urrengoa. Vale, nik uste dut, fijo, purpurina eraman behar dela. Osea, purpurina super garrantzitsua, lagunak. Gero outfit super molon, super txulo bat, super festivalero. Riñonera nola ez, guztia gortetzeko. Eta, bueno, alkohola eskuratuta. Azkenian, Instagramatik eta hainbat kontu agertzen dira askotan. Eta oso garestia denez alkohola bertan, zertzu baitera manditeke, baina jatziteke. Alkoholana urten dau. Janariz ez deizen, baina alkohola garestizia dela. Eta eskuteta eruteko. Zebak izuren nun aldan erun eskuteta, festival batera. Miren eri, urrun gelditzako lasan deu, ez dutzut galdetuko. Ni bakit. Aberia. Tanpasetan. Maider, tia! Oso gutxi kaditzen da, Osuek zea eskuteko lanetan oso gutxi bilitakoak zerate. Nire bizki eskoziarra baldin bada. Edo aktimeletan. Zeran zabaltzen zuz? Nik teknika hori ezagutzen. Nik proposamen bat egite dizuet. Mendian korritzeko bidoi txikiak eramate dituzte motxilatxo batean. Baina hori ikusten da, miren. Kamiseta mangaluzearen barrendik sartu, ikusten ez delarik tubitoa eta bozkarekin bete. Apai, nola egiten dute Jeni? Nik adibide batzuk ekartzuetaz, hasiko gara, simple txuenetatik. Baina, simple, baina ona, ez da, bale? Turn up the music, turn down the lights. I got a feeling I'm gonna be alright, okay. Alright, it's about damn time. Turn up the music, let's celebrate. I got a feeling I'm gonna be okay, okay. Alright, it's about damn time. Errez. Eta noristako korridu guk esango hemen barruen, baina nik uste jartzen bazun fularra ikutu ederakoan petzeko ulema pilau. Ulie, ez? Tegit ondo. Eta hurrengoa ja Maiderrek spoilerra indeu, baina bueno, jarri zu. I just wanna fuck you like a slut. I just wanna fuck you like a slut, bitch. I just wanna fuck you like a slut. I just wanna fuck you, bitch. I just wanna fuck you. Eta kolori bebai batera dator, ez da, Maiderra, hau ikusitzuk izu.
Oie, gauza entzunda da katela, ni kale asko da. Nik, eske, Maiderrek zenba gauza ingo bazen kuk entera barik, Ez dakit nik hemen aldirien esan, baina, bueno, alan dabe, jakin dizuela, ondo zarratzeko tanpasa, plantxigaz pase bizule, beroagaz. Eta hola nik zarrotitzen da hola nik ez dutzu iditzen. Ai, badio! Trukillo. Baita, truko interesgarria da, tanpaksa jarri gabe kutsatxoan eramatea. Ze, edo norba, tanpaksean, eta orduan zenbat kabitzen zaizkit, bai, baduka... Ez que alkohol furte bat sartuz gero, juerga edo Gainera, segurata asko horregoten diran, festivaletan egoten diran batzutan, segurata asko gizonezko hombreak dira, senyoroa dira, eta oie, tanpaks bat ikusten badute zorrotxo egingo eta boteko dute, hola, alergia balie bezala, ondorioz, hori aprobetxatzeko. Horretarako erabiliko bien. Kriptonita. Kriptonita. Regla. Kriptonita, jazta. Erabili dezakegu hori, bai? Ze mitiko, ze. Beste batzuk bedauz, hirugarren pertsona bat bebai sartzen dabela, enbroi hortan. Nobody's gonna know. Nobody's gonna know. They're gonna know. How would they know? How would they know? How would they know? I can't. I can't. Oh my God. Hirugarren pertsona txumpet, esan benean. Baina, bueno. Bidaso aldean, kontrabandoan ibiltzen ziren emakumeen oso ohiko praktika zen hori. Inoiz ez dut ikusi, lehengo biderra da. Bueno, ikutu komiko bat emate aldera, estadioetan, futbol estadioetan alkohola dedukatu zuzenean, goratzen nahi zaitonarekin joan nintzela partido batera, eta bere ardo botilatxoa kolokatu barri izan niola. Bueno, tira, hau pixka bat tenebrosoa izan da, ze egia da, adin horretako aur txiki batekin joateko festivalak gaur egun badaudela, ez? Adin guztietakoa, baina bestela dene bada. Umegan belua zeinan alegia. Imaginatu, konpresa ezean ordez, tampoien ordez, umeen parrenak betetzen badituzu alkolaz. Hor ja, salduta den egin dezakezu. Bueno, ez que ez dozu ikusi. Tena leibitan, inkontinentzia, hor bai ez dutela ikusten, ja. Ez que, oño brillantinakin, pentsatzen bazuen, oño gauza heavy bat dau, heavy hau bat dau. Osea, hau da, next level. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey. Ondo, ez que bene gondie komentetan beste non be ditzen dana. Baina, bueno, hori igual beste baterako. Ondo ikuste zue? Zer uste zue? Zein ikuste datzue gehizen? Zein ingo zen duen zeuek? Ni tanpaksakin nijoa lehenago esan detelako. Ja. Vale. Ez dakit, nik akaso turbantea da. Turbante benga, bi gelditzen dire, ni beste bat esango, Ni esan txurian geratu nahi. Ekin hori lepega hori, baby. Baby bat. Babya, eta zu. Haupa, nik utziko ez dut baka. Gelditzen da gernu poltsiena. Ni gernu poltsia gaina sinesgarriagoa da. Eta ni, behitxo, mobile eskudetan da moduen, Titien artean, batzu toki gehiago dugu. Claro. Ni hola gelditzen az, horregaz gelditzen az. Baina, bueno, anekdotatxu betu eba ekarrin bierri zen gotzu. Eta pertsona bateri anekdotaren bat euki badan galdetu eta behitxu zerein bien. Bueno, hau izen zen, ondala hilabete, gitxi gara bera izen zen, oroskorrok jaialdi zen. Bikoti eta bitxo joinen bai igez, bai aurton, eta igez, barran zinda dirurik erabili, horren ordez erabili behar dire totem edolako txarteltxu batzuk. Paseuen ginen totemekin eta asko sobrau ziren. Eta aurton, liada berberein dugu, hau da, igezko sobrak eran ginuzen ze igualak ziren, eta aurtongoakaz, igual sobre ziren, 60, 50, 60 olako txampoitxu. Eta, joateko ordu heldu zanien, ez genuen jakin gazte, ez dakigu hurren urtien festival egongo garen, ez dakigu hurren urtien festivala egongo dan, eta orduan erabaki genuen, uretan gazteti ez, hidratazioa oso importantia. Orduan eskatu genuen ur naturala, eta egon zan palebete. Orduan esan genuen, direktamente mesedez aldo, goiran furgoan parkinera palebete ur. Eta esaten, pale zer?
hori paleo hori 60 botilakoa, ba hori, bi pertsonan artien, pase ginen barri eta irterin bitartien egon zan jente masa ingente horren bitartetik, pale bete uregaz. Ba, gitxi gura bera, 50-60 ur botilin ganien deko guzela. Eta, ba, bueno, nahiko kuriosoa izen zen, horoskotarrak guztu gogoratzen direla gutaz. Eta, bueno, holako gauzatxu pasaiakuz. Agur! Horoskotarrak eta kolpezko meme gogoratuko gara zuetaz, eh? 60 botilla, osea, pale bete ur, no nahiz entzu duzu hori? Beitu, Pale bete ur. nahi hitzik gabe uste ez da oso erresa. Serio festival batean zoazela eta pale bete urrera ematen dezula? Ez que zingo ban, horre tote Izeo zi beste toton edo hori? Kontxo! Ez da? Nipetzetan egon, eta zerbeza izin zituzten Ateratzerakoan zen ja festivaletik alde amaitzerako hori da, amaitzerakoan. Pastin bierrien. Bueno, pues hori, ez zaude zure egoerarik onenean eta ez dira erabakirik onenak hartzen. Hoi beti denik beste norbait ematen Bueno, Beti da importantea. akaso inbertsio bat egiten ari ziren, Bai. orain uraren krisiarekin eta Bai. garaje batean gorde eta hori revalorizatzen zaizu. Esan edo, hori hipoteka bezala. Hemendik 10 urtea, ojo, oengo tote moiek balio dute beste balio bat. Nik uste dut aurrera begira, ez dakit, jende argi asko jendea. Bai, bueno, Urrungo festival hortan, 7.000 pale gehiago eramango dituzte, baldin eta, jendea horrela balin badi joa. Bueno, eta zer gehiago dakartzu? Itzan, eske Maider gauza nahi ban esan eta... Zer, Maider? Ez, ni abstemia naizela. Orduan, nik ura konsumitze detela, baitare arreglatzen naiz ez erosteko 5 botila ur batez ere asko balio duten festivaletan. Baina askotan ez dizute guzten kantinplorakin sartzen uzen eta eukidet negarren bat seguratarekin. No me quites mi cantimplora. Que está vacía, yo la vacío, ez? Bueno, hola, eta baina pasada bat iruditzen. Abstemia izan da ere, No me quites mi cantimplora. Horrutziko dugu. Festival batean esango zenuken esaldietako bat. No me quites mi cantimplora. Cantimplora fest. Vacía, hutsa. Azken anekdotie, eta hau da, azken erako itzifierro neba bat. Nire lagun baterik aldetutzat, bale, esan imirno bat. Andonik badeko zela anekdota graziosuek. Saribidez esazten behin ibizala arbustin gehitzen. Da zer da arbustin? Pues arbusto que veía al arbusto que se tiraba. Dana rajakas beteta da maitzu bala. Arbustin, kirol berriz de. Hemen kolpez-kolpen modan jarriko dugun, kirol berriz da. Eta ni, bakizue, jente asko bazitzetara berba, esklusibasko ekotazela, lortu dut pertsona honen anonimatuan nahi dugu egon, bale? Ze ez deu naiz arbustoak ordaindu bierizetie. Orduan, berak esazten mesedez, anonimoki erakusteko urrengo bideo hau, baina historize nik uste dut gure ikusliek entzun bidaben historietako bat dela. Arbustin, ni eta beste lagun batek asmatu gendun ude baten, jaiegunetan trago batzuk hartu eta gero, gure herriko jaiztan, sorokirize apurrete etorritze burure, arbusto bat ikusi eta korrikan jun, berain gaine, urbildu eta azken momentuen salto arbusto ganera eta holan asmatu zen, da gaur egun kirol batel ez da guretzako. Festival baten Galizin ni hon nintzen eskut eta arbola baten atzien eta lagun batzuk etorten zienien eurek ezak izen zer dan, eta orden bani tontona hitzen, eurek pastakoan ni aztentzen korriken albotik eta ez ebesan barrik arbusto ganera salto, da, han hasi ziren danak barreka zorona gola esaten edo, da, hortik aurrera saiatzen gara mantetzen hori tradizioa. Arbustin, kirol berria. Nik praktikako dut urrengo festival baten noa nien,
arbustin, da botako naz, da, ia, no. Uste dut taldeko batek egin duela, zeratik nik hor bat entzun dut, ikusi dut esku bat altxatzen hor barrena. Uste dut batek praktikatu Nik albiste txarrori eman behar nuen, arbustina uste lehenagotik asmatua zegoela. Izena igual ez zuen, agian zan, haze hostila, baino guain arbustin. Baina, nahitze do nahi barik, ez da berdine, arbustin nahitze da. Pilak esango nuke. Ez da gini ba. Bueno, Jenny, betiko modun parre pixkatekin utzi gaituzu, eta esan dugu oso garrantzitsua ze batzutan oso beltz daukagu ingurua. Bueno, laukote, plazerra.